lesionaut eta egon naiz, baina pixkenaka naiz rekuperatzen da gaur etxeko torneu dauku da. Esperantza badauzkeu, baina aber nola artetzean.
etxeko torneu eta fallo batzuk auki diteu, baina bueno. Baina bigarren gerakea. Eta naiz da fallo batzuk egin dut bigarren gerakea da hurrengoako esperantza obio dauzkeu eta txapeldun lortza aldeun. Hori. Aio!